Vale, pues arratsaldeon danori, eta bueno, pues eskarrik asko tartetxo hau hartzearren elkartzeko, eta bereziki eskerrak bai Oskar lankideari, Oskar Zapatari, eta bereziki Maria Oiangureni, pues, lan bat ariketatxo bat eskatu diogu gaurko egunerako, dakizuen moduan gaurko gaia hizkuntzaren minak, euskara eta bizikidetza bakegintzaren ikuspegitik. Bueno, hori da oso izenburu luzea, bi atal ekarriko ditulako, eta guretzat topagune moduan behintzat ikuspegi honetatik gaia lantzea barri-barria da. Ez dugu inoiz landu hau, eta 25 urteko ibilbidea dauka topaguneak. Orduan, aipatu nahiko neuke, Oskar Zapata lankidea, bera da Nafarroako topaguneko zuzendaria, eta azken 2 urtean egin dugun ariketa nahiko barria baita ere guretzat, harrigarria izan badaiteke izan da, erdaldunen aldekotasuna nola landu Nafarroan, euskararekiko aldekotasuna nola landu Nafarroan, ez da? Eta bada, gure mugak nun daudenez, ezin heldu erdaldunen gana, eta ezin ikusi elkarren minak bebai. Orduan, eskatu nion ariketa bat, hor, egondan prozesuan iazen min identifikatu diran, eta gero, apur bat, zuk zure ibilbide luzean, Maria, apakegintzatik eta bizikidetza klabetan nola ikusiko zenuke, erose ikuspegi ekarriko zenuke talde honetara guk ikasteko eta beste begirada zabalago bat lantzeko. Lehen ariketa eskatu nion Oskarri, bueno, akaso guk gutxien ikusten genuena, erdaldunen minak zeintzu dian, ez da, ez ezaguna zen hori. Baina segurueni oso zaila da erdaldunen minei buruz hitz egitea, euskaldunon minak aipatu gabe, eta ez diogu horren beste indar jarriko horri ezaguna direlako guretzat, euskaldunon minak, eta bueno, berriki bizitzen ari gara, administrazio publikotan, hizkuntza eskakizunen inguruan etortzen ari diren epaiak, ero berriki gogoratu dugu euskaldunon egunkaria itxizeneko 10. urteurrena, eta horren beste euskaldunon min, gure ahotsa eta gure identitatea eta gure hiztun komunitatea hautzeko horren beste gertakizun, ez da? Orduan, Oskarrek zerbait berreskuratuko du hortik, baina bada apur bat jakin mina genekarren ez nola elkar ikusi min horiek, eta Oskarrek egingo du 10 minutuko ekarpentsoa, berak 2 urteko prozesu honetan ikusitako minen inguruan, eta gero ja beste ordu laurden, Maria, ja zure eskutik, iapak egintzatik ze ekarpene ekartzen diguzun, da ja, bueno, gero librean, solasaldian sartuko gara. Orduan, besteri barik, Oskar, zurea da hitza. Entzuten zait? Entzuten zait? Bai. Partekatu dokumento bat, ikusten alda? Bai. Arratsaldean. Bueno, dokumentoa erakutsi, dokumentu honen antzeko zerbait erakutsi nio jasunari eta gero aldatu dutera bat. Pizka bera despistatzeko orduan. Ikusiko dugu nola teatzen den hau, ezta? Bueno, ni errespeto handiz, gai honi heldu behar diot eta aitortu behar dut niretzat azken 2 urtetako ibilbidea, ikasgai oso polita izan dela, ezta? Urte asko ditut bizitza honetan, eta denetik bizitu dugu Euskarri honetan, baina Euskararan zentratuta uste dut, behar genuela alako gogoeta bat, ezta? 2021 hasi ginen Nafarroan, Euskararen sustapenaren kontrakotasuna azken inkesta soziolinguistikoan 29,1 kokatzen da. Badago 27,7 bat ez alde ez kontra dagoena. Eta Euskara sustatzen alde eren bat dago, bai?
abia puntu horretan ikusten genuen, gure helburuak, aldarrikapenak eta bar, horma oso handi baten kontra jotzen dutela aldi oro, gehiengoa ez dago, hor, ez? Orduan, hasi ginen pentsatzen, ze gauzak egiten alditugu, zabaia horri nolabait hausteko, ez da? Orduan, 2021 hasi ginen eta batu genituen 14 lagun, eta horrekin adostu genuen ibilbidetxo bat, 2 urtekoa. Eta hau da pizkat adostu genuena. Gaur egun gizarteratzen diren mezuen diskursibo osagarriak eskaintzea, euskara sustatzeko jardunbide egokien inguruan argumentario bat sortzea, errealitate soziolinguistikoan eragite euskaren alde, euskara interberritzeko benetako neurri eraginkorren inguruko konsensu soziopolitikoa lantzea, aliatuen sari handitzea, konplize berriak erakartzea, eta esasola diren edo urrun daudenak euskaren aldeko jarreretara hurbiltzea. Elkarrizketak euskaldunekin eta euskara ez dakiten personekin oinarritutako prozesua izan du da. Ibilbidetxoa, orain bat gauza izan egin ditugu, ez da, taldea osatu genuen 14 laguneko talde euskaldun bat osatu genuen, anitza, era jarraituan gurekin egon dela gaur arte, urrengo asteburuan izanen dugu amaiera Baskaria, eta haiekin egin dugun lanketa pizka jarraitua, metodologia haientzako egokitua, ez da, eta tartean 25 lagun euskaldunekin egin dugu kontraste foroa, 18 erdaldunekin beste kontraste foroa, topagunearen barne foroetan hainbatetan egon gara kontatzen bizitzen ari garena, ez da. Eta, 14 lagun horietan, nik uste dut ezaugarrietako bat zen, ez zirela euskalgintzako langileak. Euskalgintzako langileak ginen topaguneko bi kideak, 3. bat edabideetan ibiltzen zena. Eta pizka saltoa, hori guk badugu dokumento landu bat, 10 orrialdeko dokumento bat, gure nahia zen argumentario hori sortzea, hori sortua dugu, eta gabiltza partekatzen alderdietako jendeekin, gizarte erakileekin, eta bar. Nik hortik pizkat atera dudana, esan dezagun bi lerroetan manatu. Batetik, gizarte politikek eragindako minek, eta bestetik, komunitateen arteko kideen artean sortzen diren horiek, ezta? Eta lehendabizikoan, pizkat, esan dezagun eskerralean agertzen den honetan, agian gehiago erdeldunengan eragin dituzten minak dira, eta agian eskuinekoan euskaldunengan, baina gero konturatu naiz da nahastu egiten dela, ezta? Denontzat eragiten diren minak direla, neurri baten edo bestean, gizarte berean bizi garelako, elkarrekin eta elkarren ondoan. Orduan ikusten da, eta gu oso Nafarroan zentratu gara, eta jakin badakit, eta ikasten ari naiz kontraste taldeetan, gaur guk landu ditugun gai asko eta jaso ditugun iritzi asko, jasotzen ari zaretela ere. Baina, praktiketan eta kontakizunean ondokoak transmititzea etengabe Nafarroko administrazio publikotik bizitu dugu, ez dugu behar, ez da zurea, ez du deustarako balio, eta ondorioz, hezkuntzaren bidez, euskara jakiteko aukerarik ez da bermatzen, ikas prozesuaren zailtasunak justu egiten dira, lanpostu publikoetara orkesterakoan gatazka iturri gisa artifizialki anpatu egiten da, nazio proiektu bakarrarekiko lerratuta agertzen da aldire euskararen aldekotasuna, alderdien joko politikoa, zonalde txiki batekin soilik lotzea ez, zonifikazioaren minak, ez hor, maineru hitza jarri dut. Kurioski, oin gutxi gertatu delakoz, eta horri berriei herrera egiterakoan euskara ez aipatzea ere, ez da aipatu ere egiten, ez da. Eta euskal hizkuntza komunitatea desagertarazteko bidean, hizkuntza eta hiztuna gutxisteko hartu diren neurriak. Kontrako hizkuntza politika historikoa, planifikatuta, eskubide gabezia, funtzio defizita, bereizketa geografikoa, sustapenerako baliabiderik ez, kontakizunaz, prestigio eza, persekuzioa, irainak, gorrotu eragileak,
eta jarrairetan interberritze prozesuarekiko konsensua bilatu nahi ez izatea, ezta? Hori da bizkat guk jaso ditugun iritsi guztietatik ateratako, bueno, edo ekarri ditugun horiek, ezta? Baina gero badaude komunitateen praktikek jokaerek eraginda, ezta? Erdaldunak, euskaldunak aipatu ditut hemen, baina, bueno, ikusten dira, ez? Lerro batean edo bestean, nola ikusten gaituzte euskaldunak, ikusten gaituzte txuriak, eta klase ertainekoak garela, ongi posizionatuta, bai? Kuota importantea dugula poterean, eta aldi berean keja garraitu batean, biktimismoan eta murgiltzen garela askotan, ez sinesgarria, jende askorentzat, endogamiaz funtzionatzen dugula. Gero abertzaleekiko, ez euskalduna izanik ere, abegikorrago jokatzen dugula. Mesfidantza, klaro, sortzen da, nazio proiektuari loturik ikusten da euskararen afera, ondorioz. Ezberdinekiko distantzia, aurre iritsiak, espainola berdin fatxa, giza eskubideen mailaketaren graduazioan sensibilidade falta, violentzia fisikoa edo pobrezia edo jasotzen dutenekiko, bueno, nola egiten dugun mailakatze hori, ez da hizkuntza eskubideena eta besteena, batzutan ez da bat ere ulergarri, gizartearen zati handi batentzako, klase arrakalari kasu ez egitea, segregazioan eroso ala, hor bada ateratzen zaigun beste galdera, eta hizkuntzaren mitizazioa. Polita, zaila, berezia, ez dakit, badirudi, bagarela. Hori da pizkat erdaldunek edo erdal komunitatetik nola ikusten gaituzte euskaldunak zentsu batean, ezta? Eta aldi berean, euskaldunei zer gertatzen zaigu. Erdaldunekiko harremanetan gaudenean, ez ulertzea komunitatearen beharrak. Hizkuntza berritzeko ze beharrezkoa den konpaktazioa, espazioa irabaztea, uneak, edukitzea, lege babesa, baliabideak, ez empatizatzea indarberritze prozesuarekiko, badirudi ez dela gurea, bakarrik euskaldunena, ezta? Ez gizarte osoarena. Erderak duen nagusitaren jabe ez izatea, elebakartasunaren defensa edo elebitasunaren defensa egiten denean euskararen ahaztu egiten da, eta estatu proiektuetatik kokatzeko gogo eza. Ez badago, bueno, zuek abertzalea zarete euskararen ingurukoan bizi zarete eta bat, ez dugu zerikusi handirik, ez dugu zerikusirik nahi horrekin, ezta? Eta jakin ezin ahaztu, 100 urteetan egon diren gatazka armatuak eta haien ondorioak herritar guztiengan, ez? Hoia pizkagu jasotakoetatik azpimarratu nahi duguna eta gero zer ikasi dugu, ezta? Eta ikasi dugu praktiketan, jokaeretan, badirela zaindu beharreko kontu batzuk, ezta? Eta agian, era horretan, urratsak ematen alditugula. Batetik gizarte ikuspegi zabala behar dugula, ezta? Ezberdintasun sozialak, jaioterri anitzak, heterogeneotasun geografiko eta ideologikoak, giza eskubideen arteko graduazioak, horiek guztiak kontutan hartu beharko genituzke, lehentasunak ongi aukeratu, helburu estrategia zer kontatu, nola kontatu, talde soziala eta eraginen arteko balantzea, ezta? Askotan, ez dira neurtzen gauza, maineru hitza aipatu dut, gainera kokatuta era horretan, ez? Kriston talka sortu da Nafarroan, maineruari ez ematearren udalak demokratikoki markatu eskatu duen gauza bat, eta oso eragin txikia da, ez? Horretan, elkarri kriston minak egiten dizkiogun alperrikakoak, inora ez doa zela, ez dute importantzia berezirik, ezta? Gero aliatuak bilatzea eta zaintzea, baino eman eta jaso ikuspegi horretatik. Eta gai gatazkatxoa lantzeko moduak, jarrerak lantzea, ez da meso eta irudi positiboak, aurrera pausuak aitortzea, beste lekuan jartzea, progresibotasuna, terminologia, estiloa, asko zeindu beharreko kontua dira. Nafar identitatearen irudi modernua, inklusiboa, komplejua, nafar identitateak, esan dezagun, ez da, pizkate
hori trasladatzea eta anistasunaren defensan aitzindari izan behar dugula. Segregazio, getizazio, arrisku orori uko eginez edo horren aurrean aitzindari agertu, ezta? Eta pues, hezkuntzan bereziki, baina gizartean ere ezberdinen arteko zubiak ere ikitzea, badagokigu. Hizkuntzen arteko graduazioa lantzea, ez egitea. Kezak gizarteratzeko moduak ongi argudiaturik eta egian oinarriturik egitea. Onurak ekartzen dituzten markoetan ez erortzea, ez bestelako eragiren interesak, sartzenaren imposizioan, dogamia horretan pizkat zaindu beharreko kontuak dira, eta inozokerian erortzea. Euskara sustetzaren kontrakotasuna dago, 29% bat horrela posizionatu da, orduan jakin dezagun zein den joko zelaia, ezta. Hori ikasi dugu, eta ekarri dugu, gu orain, gure nahia da argudiotegi bat sortzea, ezta. Diapositiba honen atxean badaude beste 10 diapositiba, argudio hauen garapenean, baina ikusi duguna da, nahi baldin badugu zabaldu, zabaia hori apurtu, eta nahi baldin badugu aliantzak landu, eta besteekiko gizarte osasuntsu bat osatu, bi ardatz nagusi baditugula diskursoaren ikuspegitik, ezta? Bat, ekologian oinarrituta, hizkuntza ekologiaren ikuspegi horretan, ekologiari loturiko baloreak, etika eta ikuskera, bai? Horretan zentratu berdintasuna, aniztasuna, ekologia, elkartasuna, zaintza, eta gero bizikidetza. Gatazkak kudeak eta demokratika, alegia. Gatazkak egon badaude, naturala da, bizikidetza elkarre errespetutik ere ikitzen da, ez bestearen ukaziotik, ez da? Pizkat horiek dira bititularrak, eta bai ikusi dugu, hone guztiak eman digula bide bat, gogoeta egin dugu, batez da, ohiko dikotomien ardatzak mugitzeko. Orain arte ardatzak izan dira identitate bat ala beste, estadu bat ala beste, bai? Eta pizkat pentsamendu honetan jarrita ikusten duguna da, etorkizunari begira, agian gogoetak eta zubiak eta harremanak egin daitezkela bestelako planoan, ez? Zer da, uniformizazioa edo aniztasuna, ala demokrazia edo autoritarismoa, ez da? Honek kokatzen gaitu beste plano batean, ez gara ari estatu batetaz, ez gara ari nazio batetaz baizikan, bizitza honetan, ez da, gizarte honetan zer den nahi duguna eta zerbait hartzen gaituen, ez da? Eta hori da guk egin dugun lan horretatik ekarri alduguna ona, ez hizkuntza minak eta pizkat, hori da jasunek eskatu zidana, eta guk egin dugun lan honetan oinarrituta hau da atera zaiguna. Eskerrik asko, Oskar. Hori da. Bai, mila esker. Hemen txatean batzuk galetu zue, ez dela ondo entzuten ari zarete, ze hori garrantzitsua da Mariari hitza eman aurretik. Bai, ondo jarraitzen ari zarete. Bueno, pues, prest bazaude, Maria, ino zerbait daukatzu esateko, mikroa itxita zeneukan, Dinot, jarraian egingo dugu, zu prest bazaude, zurea da hitza, Maria, eta gero ja sartuko gara solasaldian. Nahi duzunean. Bai, eskerrik asko, Jasone eta guztioi, gonbidatzagatik, nuretzako plazera handiz da hemen egotie, lehen konektatu garenien komentatu ziet Inigo eta Jasoneri pixkat urdurik nauela, eta urduritasuna, zegoen gara purtzu berbetan. Baina urduritasuna bai aukera bezala, ez da? Diskurtsoa egiten dugu, baina diskurtso hori ireki behar da hortik ikasteko eta gauza batzuk alde batera izteko eta beste batzuk bere ganatzeko. Ikasketa prozesu bat bezala. Garo arratzaldian, Gernika gogoratu zen gauz momentu baten oin, aste hauetan hainbeste proiektu formulatzen, orduan burua daukat
esain interesanti diren gauzetan. Bai gaiak, ze proiektuak formulatu behar ditugu eta gaiak diseinatu, pentsatu, konpartitu, baina gero formulazioak eskatzen dabean hizkuntzak nahiko gogorrak izaten dira gauzak ondo beteteko. Beraz, gaur bazkaldu da gero pentsaten ari izan naz gaurko sesioaz eta nota batzuk hartu dotaz, ze ez dut kontatuko hemen Gernika gogoratuz bakearen aldeko ikerketa zentroaren ibilbidea, baizik eta nik egindako ikasketa batzuk aukera izan dudalako, zorionez, neuretzako Gernika gogoratu zen 30 urte baino gehiago lanien aritzea. Eta neuretzako pentsatzen ari izanaz gaurko gaiari lotuta zer da bakea. Eta neuretzako bakea mundua ulertzeko eta ezagutzeko aukera izan da. Gernikarra naiz, emakumea, euskalduna, ez naiz gaur egon Gernikan bizi, hurbil, Arratzun bizi naz, baina Gernikara egunero, nator lanera. Eta espazio horretan zein da, zein leku hartzen dau bakegintzak nire bizitzan. Neuretzako hartzen dabeen lekua handia da, lana da, baina bebai hausnartzeko eta egiteko aukera. Baina galdera hau hemen plazer partekatzen dut, ze pasadan hastien egon ginen eneko bilduta eta beste emakume gazte bikin, Sara eta Berezikin, proiektu batetaz hitz egiten. Eta orduen, haiek nahiko gazteak, eta orduen euren ahotsetik entzun neban galdera hau. Ze harrituta, egon ginen 2 ordu hitz egiten, eta momentu baten esaskuen. Konturatzen ari zirela, 2 ordu igarota, zein den bakearen lekuan euren bizitza. Oso argi zeukaten zein zen, oso emakume dinamikoak eta politikoak dira, kezka politikoak dituzte eta oso argi zeukaten zein zen feminismotik ateratako ikasketak edo euren ibilbidea edo batek esan ban edo arrazismoaren kontrako mugimendutik eta horrela, ez da, inbeste aldarrikapen prozesu ezberdinetik. Eta inoiz ez zuten pentsatu zein zen bakearen edo bakegintzaren papela euren bizitzan. Orduan, hortik abiatute oso interesantu iduritu jatan hortik zerbait pentsatea. Eta benetan dinot, aitortu behar dudala bakeak ez duela prentza honik orokorrean. Bai noski galeriari begira. Nork esango luke bakea ez duela nahi. Danok esaten doku bakea gura dugula. Baina gero gure bizitzara jota eta gure egiteko moduetara ez du prentza honik. Hitz potoloa da, itzela, termino, kategoria itzela, itzala handia duena. Zer da bakea? Zailtasunak konkretatzeko momentuan azaltzen dira. Eta zailtasunetik urruntzen gara. Zailtasuna definizioetan daude, beraz, hizkuntzarekin zerikusi handia daukate. Hizkuntzaren munduan edo esparruan mugitzen gara. Bakeak alde batetik ahul zentzua du. Happy Flowers eta horrelakoak hainbestetan entzun ditugu. Ahula gainera ez da kategoria oso mainestrinekoa, indarra behar da, balio bezala. Eta ahultasunak. Bestetik,
bakea ezinezkoa dela pentsatzen dugu. Benetan pentsatzen dugula. Baina zelan ezinezkoa izena duen guztia bada. Baina zelakoa da bakea. Orain arte eta orain ezagutu dugun paradigmarik handiena adagio baten barne ulertzen da. Hegemonikoa izan da, 26 menden, si vis pacem para bellum. Hau da, bakea lortu nahi badozu, edo bakea egin nahi badozu, gerra prestatu, defendatu. Bakea lortzeko, gerrarako prestatu aldarrikatzen duen pentsatzeko eta egiteko era da, zilegitasuna ematen die. Baina ni pentsatzen dut, zegaitik ez dugu beste ikuspuntu batetik bakeari hurbiltzen, zergaitik ez gara bakeara hurbiltzen beste ikuspuntu batetik. Provokatzeko moduan, Bakea ez da helburu bezala ulertu behar, baizik eta bide bezala. Bakegintzaren tradizioan askotan aipatu da. Munduan egoteko modu bezala, bakea bide baketsuez, egin daiteken zerbait bezala. Hau da, si vis pacem para pacem. Bakea nahi badozu prestatu bakerako. Bakea gauzatu egin behar dalako. Idealetatik urrun. Hortik bakegintza bizitza emantzipazio praktika bizala ulertzeko aukera ematen digulako. Eta ulertzen dudan moduan, bakearen gauzatze hori demagun nortasunetik abiatzen dela. Nortasuna edo identitatea. Noski, beste ikuspuntu batetik ulertuta. Ez hainbeste identitatea jatorriari lotuta, baizik eta gure gaitasunei lotuta. Zer da azken finean egiten gaituena? Gure gaitasunak egiten gaituzten. Bakea bizitza zaintzeko giza gaitasunen garapena da. Definizio bezala balio dit. Bakarrik aipatuko nituzke 3 gaitasun. Gogoratzeko gaitasuna, irudikatzeko gaitasuna, eta uko egiteko gaitasuna. Gaitasunak egiten gaituztela dinot. Zer gara? Kapaz egiteko eta zelan. Edozein moduan badakigu ez duela balio. Si vis pacem para bellum, geuretzako ez du balio. Eta helburu berdina daukagu. Pazifistak, si vis pacem para pacem. Bizitza suntzitzen duten prozesuak alde batera utzi egin behar dira eta bizitza sendotzen duten prozesuak zaindu egin behar dira. Erreza esateko. Horrela ulertzen dugu bakegintza. Oreka bizian, gatazka eta bizitzaren arteko orekan, dinamikan dago. Begirada bat mundu mailan. Gaur eguneko erronka eta mehatxu existentzialak erakutsi gaituzte gure bizimoduak ondorioak dituztela. Horregaitik, munduan egoteko moduak berriro pentsatu behar dugu. Egia esan, ia dena pentsatu behar dugu, eta gure kontzeptu modernuak zalantzan jarri. Kontzeptu horietatik ikasi, handik gatozelako. Eta mundua ulertzeko modu bat izan delako, eta izaten ari delako. Baina orain, kritikoki berriro gure burua, gaitasunak, hizkuntzak pentsatu eta egiteko moduak aztertu behar izango ditugu.
erronka hoien aurrean, bereziki. Identitatea eta propietatea pentsatu, kategoria modernu bi izugarriak. Nor naizen, nondik natorren, zer egiteko pres nagoen, nora goazen eta norekin, galdera existentzialak, ardatz bi hoietan oinarrututa dauzenak, identitatea eta propietatea. Gure jatorria, gaur egun esango nuke ez dagoela hainbeste nun bizi garen lurraldera lotuta. Zentzu modernu batean ulertuta dinot. Estatu bezala, herrialde bezala, provokatu gura dut. Badakit hori lotuta dauela, baina begirada zabalduko dugu. Hausnarketa zabaltzeko. Gaur egun, egin beharreko galdera ez dago hainbeste nun bizi garen erantzunari lotuta. Nondik bizi garen erantzunari baizik. Nondik bizi garen hausnarketa munduan egoteko beste modu batera garamatzalako. Feminismo eta ekologismotik ondo aztertuta izan diren bi kontzeptuetara garamatza. Ekodependentzia eta elkarrekiko interdependentziara. Azken finean, bizikidetzaz eta bizigarritasunez ari garelako. Zelan bizi. Postu nau Oskar entzutea ziberak bibai ekarri dauz puntu bi. Hizkuntzaren ekologia eta bizikidetza. Bat egiten dut berak azaldu dauen puntuekin. Dikotomiak kuestionatu behar dira eta begirada zabaldu. Hizkuntzaren minak, euskara eta bizikidetza bakegintzaren ikuspegitik. Erronka handia, erronka polita. Gogoratu dut, join dela 9 urte, Gernikako arte eta bakearen topaketetan emandako tituluari. Momentu horretan izan zen. Artxiboetan egon hasi ikusten, ziurtatzeko, da izan zen. Bakearen hizkuntza, bakearen hezkuntza da. Elebiduna izan zen, erderaz eta euskeraz. Erderazko titulua. Educación por la paz. La letra con arte entra. Ulertzen da. Bakearen hizkuntza, bakearen hezkuntza. Alan esan eta alan egin. Alan ez badugu egiten eta mina eragiten badugu aitortza. Aitortzak zer eskatzen dago. Egindako mina bada eta ezin bada desegin berregin. Berregin harremana. Aitortzatik abiatuta. Bizikidetzak, bizitzak eta hizkuntzak lotura estua dutelako eta hortik abiatuta agian bakarrik dinot. Hausnartu elkarrekin eta munduko espazioen bizigarritasuna beste era bateko izatea irudikatu ahal izango dogolako. Honek notak gure nebazen zeuekin partekatu. Eskerrik asko.